Antolatzeko, Zumarrako dulari bai, bideratu dulako honen antolaketa. Bestalde, Juan Luis Erabalai mila esker, indezugun lanagatik, oso lan politia eta beratxe uste dela. Mamenei ere bai, ze elkartentzako zupixo hondiko pertsona izan zea prozesu honetan, eta laguntza hondi eman dezu. Eta, ez dakit bat ematazte zaidan, nik uste gehienak esan ditutela. Eskerra da nahi, batez ere, gero baita, ona etorri zaten guzti-guztioi, eskerrik asko, zuen berotasuna azaltzeatio maltzetai, eta, parte hartzeagatik ekintza honetan. Eta hauek ez dakit. Hoi ondoren ere? Hoi ondoren? Ja badatoz. Atxapitez igual. Mila esker, ez dakigun nola eskertu, eta jakin ezazuen, hemen ni ere urte asko nitzala ginen aitakin jotzen, eta oso pozik eta oso nagola hemen egotez, eta mila esker deneri. Eta ondia bukatze aldera nik uste dut, ez zaitu uste modu egoikina dela, alde batetik maltzetari gure eskerrona adirazi eta bestalde omenaldi xume gisa, hemen etorri zaten dana soinu eta panderokin, eskerrik asko zuei ere bai, eta ona gerturatu eta pieza bat eskaintze badiogu maltzetai. Nik uste behar ikustatuko litzaiokela eta dagoentokian entzungo du. Eskerrik asko dana etorri zatelako.